9. postuan, emaitzak bermaturik daude ugalkortasun klinika honetan. Bueno, analizien arabera espermatozoide alferrak dituzu. Baina lasai, ugalkortasun klinika egokira etorri zarete. Jose Luis Kortaren klinikara. Segi. Hemen, Korta klinikan, 100% segurtatzen dizugu haurdun geratuko zarela. Yo te diré todo lo que sé. Eta dena, Kortaren haziari esker. ¡Sí! ¡Vete, Valle! ¡Te saco el ojo si no, hijo de puta! Erabateko eraginkortasuna dauka. Venga, emale burra de pelos pillak! Venga, zer reunian! Hortxe zeu eta obuloa! ¡Da! ¡Un golpe! ¡No! ¡Pa! Ea, jalupio trompetan! Ema ziaboga! Alto olatu omento kilain eta raka! Hortxe zeu ja meta! Lana. Oiuk eta Hernaldo Diago obuloa! Eundoko estropa da mutilak! Kortak estik sekula utxe egiten! Sekula ez! Korta klinika. Haurdun geratzeko arazoak dituzten guztiei laguntzen diegu. Beti ere, Orio, Castro eta Urdaibaikoak ezpadira noski. Emaitza bermatuak. Ai, erotzeko moukua dau. Esango nuke, 5 kortak oskar bultzada batean. Ekarri, bienvenida, hostia! Ikusiko zundala zupatzen du manetako kortak! Korta verdaderoa! ¡Corta verdadero! ¡Corta verdadero! Nere polita.